Epa, hemengo de bueltan, oraingo honetan Planet Base gehiagorekin, eta hemen utzi genuen nahiko gogor daude gauzak gure base maitagarri honetan, janari eskasa, edo ia sebez egia esan da, nahiko eskaz gabilz janariaren aldetik, ez dakit baten bat gehiago hilko dan. Mineral gehiagi, langile gutxi, eske egia esan da nahiko txarto hasi naiz, Nahiko txarto. Oso gogora zineiz honekin eta hauekin, talakoekin eta igual gehiagi izan da. Hau bizirkatzen baten dute bi burdin. Hau zen dut bizirkatu hori konexio gehiagi ditu eta. Zakit, gutxienez daudenak ez dira gozezitzen. Hau. Azken txartu hasi naiz. Ostia. Txartu hasi naiz. Emango digo bioplastiko bat. Ja, badakit. Badakit eta ezin dut asko egin, konpontzeko. Ui. Oso txartu hasi naz, Biologoak behar ditugu oraintxe bertan. Uste biziklatuta zenbatetan dute bi eta bat. Bioplastiko eta burdin bat. Burdin eta bost bioplastiko. A ber, saiatuko gara. Batzera, hau. Ezken minimo da bi eta da, hau. Ez da bizkatzu bat txikiago. Bai. Vale, a ber, saiatuko gara. Ezke bordina dekogu, a ber, orduan, gauza da. Egitea, plataforma hau. Hor. Eta holan biologo gehiago datosten eta gu pizkat aurrera eraman dezakegun. Edo biologak eta komertzatzeko nabeak, claro. Joder, ondoan jauzi da. Gogor dago gauza, eta hauek jasi dira goz eziltzen, txo. Ya lo sé, Susa zara lagun. Médico, bueno, un médico, pues podemos prescindir ahora mismo del médico. Hemen atera lortu ditugu. Bueno, hori jateko izango du ja, gutxienez. Zeozer jango dau. Gutxi, baina bada zeozer, jode. Sartzen dau, janaria prestatzen da. Eta, bueno, janaria prestatzen den bitartan, batu hortik beste zeozer prestatzera. Bueno, gutxienez, janari pare bat lortu ditugu. Ez dira hilko, baina... Nahiko txomorriztuko dago gure... Ezin dugun agaldu da biologoa. Biologoa galtzen badugu, akabo. Uste guztiak iaia galdu ditugu arazorik gabe, baina biologoa... Osea, vital.
Dugu beste janaritxo bat hortik. Poka komida, ja. Zer egingo dio, txo, ez daukat... Ez dago zer gehiago egiteko. Poka komida, no hay comida. Gutxienez oso jaten dute. Ojitu zei, ze ondo. Baina txotz oso kritiko dagoela gauza horrentxe bertan hemen, Henik eta bin lau biologo edo batuko ditugu, ez dakit zenbat jende dekogun. Horrentxe bertan hemen. Vale, momentuz ingeniero batekin egin aldugu. Igual, hiru lau biologo, lau edo bost biologo izan arte, bost ziurazki, lau gehiago. Geratzen zaizkugunak biologoetan. Lau biologo eta gero ja ingenieroak. Bueno, langileak. Biologoa behar ditugu hemen hau dana ondo mantentzeko. Janaria beharrezkoa dugu. Tegatik saiatu nahiz egiten tomateak eta letxugak direla harin hasten diren janariak. Aipoko komida, jalo, gutxenez oso erdopa dago jateko. De lo malo. Ez dugu ja energia askorik gaztaten. Hemen daude burdina egiten. Burdina, asekaz. Bi burdin. Gero ahalik eta lehen egin behar ditugu errekambioak egiteko makinak eta bar. Hor ingeniariak lan egiten dutela esan ari txarto. Bueno, gutxienez pizkanaka badua betzen gure basearen egoera. Hori zo zer... Hor robota zozera egiten ari du tipo honekin. Estoy fusionando. Estoy evolucionando. No, que eso es... Cachis. Venga, hiru burdin. Venga, beste bat. Beste bat burdin gehiago, mesedez. Orain ez dugu janaririk, lasai, ez dugu janaria, baina... Eta hau badago iaia, be. Epa. Hau badago iaia. Behar dugu, gutxenez horrentxe bertan beste pare bate biologo behar ditugu hemen, langileak egiten dute lan, ezta? Edo ingeniariak. Operador, vale. Ongi. Ingeniariak ustu zirela... zeran. Zengo dut hori, mikrotxipak eta guzti horiek egiten dutenak. Bale, hor dago burdin bat, gehiago, gure plataforma dantzako. Gutxi dago, eta horren joango da, beste robota edo supusatzen dut. Abaitu, bera da eraikintzen duena. Bale, honekin desblokatuko dugu menu berri bat, orain egiten danean. Bale, ondo, gara saltzen digu, baina hemen izango dugu. Eta hemen hautatu aldugu zer etorri alden, bale, tipos den nabez, kasu honetan kolonak, komertzenteak eta gero bizitak. Komertzenteak aldatuko ditugu. Momentu zehaz oso lortzen dugu, kolonak baita ere, baina kolonak aldatuko dugu. Biologo gehiago, jarriko ditugu. Holan, momentuz. Gutxienez lau biologo gehiago lortu arte. Eta gero jarriko ditugu gehiago ingeniarietan. Ingeniarietan, langileetan, jode. Operadoreak dira teorian. Trabajador, hori da. Eta eroi jarriko dugu, hemen, holan, adibidez. Momentuz, holan. Ingeniariak momentuz kenduko ditugu. Ez ditugulako behar. Hor hobeto. Vale, ondo, odo de konponketa egiten hemen, ongi.
Energia gauz gastatzen. Kanari pizkatxo bat badekogu, bale, ongi. Orduan orain etorri aldea bai errekultso nabeak, bai kolonen nabeak. Orduan hemen egin behar dugun urrengo urratsa izango litzateke. Non south, hau, fabrika. Ingo dugula hementik, ziurazki. Uste nigun tokian. Ba, hementik. Hortz. Eta hemendik ona lotuko dugu. Eta honekin ja burdin hau ja bai komponenteak, bai mikrotxipak egin ahal izango ditugu eta gero hori hemendik zegoen beste honetan, honetan. Bale, honetan beste honetan, hemen horretan gero ikusiko dugu egiten danean, neurtu ahal izango ditugu zenbat sortu bakoitzeko, bale? Bombardu bat eta hiru bioplastiko beharko ditugu. Almidoia ez deko gunez. Almidoia prozitzen duten rekurtso gutxi ditugu. Esan da, hemen orentxe bertan helburua janaria da eta ez almidoia. Ongi doa, osea, gogorra izango da astea, baina ongi doa. Beste pieza batzuk hartu dituzta, bai. Bueno, hemen daudenean da konpoketa egiten dutenean. Janari gutxi, txarra. Txa. Abeiatu da makinak. Momentuz ondo daude, osea, konpondo aldira, konpondo alda. Hau txarra denean, super txarra denean, baina ezin da konpondu eta birziklatzen da makina. Baina, bueno. Hay poca comida ya, pero por lo menos hay algo. Ahora ingeniería da konpontzen da makina. Eta gure lehenengo kolonoak heltzen dira. Ea biologoren bateko egun. Bai, biologo bat. Biologo bi. Ongi. 3 biologo ditugu oraintxe bertan. Expansión. Bien. Eskerrik asko nola kendu dezaket orain. Bai, kaixo, badakit. Bueno, orain 3 biologo ditugu, orain hobeto. Orain janaria asko zareinago hasiko da, ja gehiago landuko dute, gehiago biratuko dute, gehiago zainduko dute, ja ez da pertsona baten gauza, izango da 3 pertsonen gauza. Orduan arinago egingo da. Momentuz igual hau mantenduko dugu itxoin. Almidoia behar dugu, baina almidoia behar dugu be egiteko. Agultxo, ondo pasa, Claro, es que hemen almidoia atera arte, jodo. Eta janari eska, oza, ez teko janari asko. Baina, bueno, Bale, hemen dago, hau baia, aztekotan dago, ja. Claro, orain dira beste biago gehiago jatein emateko, hori jende gehiago da, eta hori arazo gehiago dira. Hombre, principios telebista kendu dezaket, telebista almidoi bat da. Biziklatzekotan, pues bueno. Atako makina, biziklatzen badut burdina ematen da, ez dit. Ez du merezi, bale, janari gehiago lortu dugu, ongi, hor daude gure biologoak lanean, hori hona da. Lan egin dezatela. Komertxo nabe bat, ez dakit zerkin komertxatuko dugu, baina, bueno. Hau ze da, hau da almidoia, ze ondo. Ba, menak emango dizkiogu. Eta hauetako pare bat, eta almidoia zehatuko gara hartzen. Kenduko dugu eta diru pizkat zaurtuko dugu.
Bale, gero ere guk egingo ditugu sendatzekoak eta hor. Bale, hortz, hobeto. Holan almidoia izango dugu eta almidoi horrekin bioplastikoak egin ahal izango ditugu. Lan eziko dira menak eta hauek eramaten. Burdina ez, burdina orain beharko dugulako guzti hau eraikitzeko. Orduan ez dauka zentsurik. Baina, bueno, beste guztia bai. 4 eta 2. Recursos pendientes, 4 eta 2. Hiru. Gero ere, hemendik, almazentzo bat egin beharko deu. Edo egun honetatik. Ondo doa. Ja, komertzo nabeak eta bar datoste, ongi, eutzi gut hemen almidoioaren ekarriko dute honekin bioplastikoak egingo ditugu, eta hau ondituko dugu, eta janari gehiago izango dugu, ostia, eta hor ondoan jauzi da. Hurbil, hurbil. Bat hemen lehen, hortik beste bat, eta hemen beste bat, eta hemen atzean beste bat ere. Hau be, emango diogu kaina produkzioari, produkzio dana behar dugula. Hay poca comida, ya lo sé. Alduguna egiten dugu. Hau vigilatu zuaz, porque vamos. Jartzen dute, almidoia ona, hemen daude almidoiarekin lanean. Almidoiarekin bioplastikoak hau egiteko, eta honekin hastean hemen hori energia gehiago izango da. Kontsumitzen, hori konturatzen ari naiz. Desaktibatuta utzi alditugu, preste izan arte. Momentuz desaktibatuko dugu, ez dago inor zaurituta. Eta energia arazoak. Zatu naiz. Biologo bat gehiago heldu zaigu. Bale, lau honekin momentuz, lau biologokin momentuz. Txekenduko dugu momentu botxu baten, hauek ez. Eta gen langiletara. Langileak, lau biologokin momentuz ondo gaude. Gero biologo bat emagia ere ekarriko dugu, baina bizkata horrelago. Momentuz beharko ditugu 3 eta 6 langile horrelako zeo zer. Gutxi gora bera eta horrekin. Eskaz gaude energiaz, Eskaz. Ia langile batzuk gehiago datosten. Eta holan ja kargatzen dabil energia. 45 ero egiten dugu. 49, 54, ongi. 58. Honen arazo larriena da gauetan. 55. 8. Eta 11. Bale, kargatzen da, ongi. Bioplastikoak egiten dituzten. Tamin bioplastikoak eginda. Arazo larriena edo konponduta. Momentuz behitu, janariaren aldetik ja hobetzen gaude. Gero hemen egingo dugu bitlokarne deitzen da, haragi sintetiko bat. Haiek sortzen duten haragi sintetikoa. Ostea, zur apurtua dauka. Kontxo, txoin. Tegatuko dugu. Holan zur hori konpondu aldizute. Zur zer zara. Trabajador. Garrantzitsu ondo izatea oina. Ondo doa, energia, momentuz. Ondo doa. Janera aldetik beheneik ondo goaz. Honek erizain hitza dutzen dabil. Lugurren ditu gore hiltzeko, bioplastikoa falta dira, basikoki. Bale, ez doa txarto gauza.
Momentuz ematen du ateratzen ari gaudela arazoetatik. Hau kargatzen doa, ondo, tumba. Behin janaria gora doala eta bar, ja janariarekin ere gero aurrerago komertzatu izango dugu. Errekambioak agortzen ari zaizkigu eta hori txarra da, oso txarra, esperientziaz, errekambioak fastiatzen direnean, hauek ja azten dira, bueno, hauek ja txartu funtzionatzen azten dira, eta hori esan gure dau, hau ez duela ja guztiz betetzen, eta hori putada bat da. Energia gabe, hau ez du aurrera. Ja, egizaina datorren hau sendatzera. Animo 8. Ingo dituzue komertzu nabea. Hau da piezen hauztut. Plof. Mentxe dau, a ver. Ikusten bitrokarne. Almidoi, burdina, bioplastikoak interesatzen zaizkigu. 72. Hirurogei eta bat eta bi, ongi. Venga, hor. Almidoi emango diot bioplastikoak lortzeko, porque total hauek badituzte hemen 6 almidoiz, eta hau ja pizkanak hobetzen doaz, tolan bioplastiko batzuk lortzen ditugu, eta ja bai hau egingo dugu, orduan horretatik hobeto. Gero burdina beharko deu be, bueno, gaina mentxe bertan dago almidoi dena edo gehien, orduan aurra hartu eta sartu, ez dute lan asko behar, ez dira hor kuenka edo merilla, joan gero fruta bat, baina bueno, janari ez momentu zoetzen gaude, 10, baditugu 10, hor ondo. Eta ja hemen gutxira erago egiten dugun, jazten garen hauek produzitzen. Janaria dakar, honek, eta este almidoia. Bai, on. Tormenta de arena inminente, vale, ezin dut oraindik ezin ditute aktibatu alarmak, baina gero zentroa egiten dudanean, alarmak aktibatu aldira eta abar. Eta horrekin, ja holan jendea, badidez, tormenta bat dago, eta jendea honen barruan geratzen da, ez joateko hemendik eta ez ezurrak eta bar ez apurtzeko, eta lakoak, 4 ditugu. Osea, 2, 3 eta bat ona. Ezin dute zer egin, beraz, hortzen bertan, geratuko dira. Hau dago produzitzen datu da txitsa, gau honetan ez dugu energia asko gastatuko, hori hona da. Gau dago atoak gaina, klaro, are tormenta bat da, eta dago kriston energia produzitzen, hori bertan. Desnutrizion, ala, venga. Horreta bidortzen dute prioritatea. Baitu bat onak harri dute, eta beste bat ona. Onatu dute. Tamin hau zer da, mazeta de cebollas. Bueno, ondo. Janaria. Ea, azten diren egiten. Hori dut birjosi da. Ego ez dago topera egiten, energia, baina, bueno, nahiko kantitate desente produzitzen dabil. Ne dauka desnutrizion, por lo que veo, bertarako zeo zer. Bai, desnutrizioa. Hor datuzte langile batzuk. Bueno, bat gehiago, ongi, bueno, badoa, dagoa zazten. Pitinka. Momentu zorain janaria ondo goaz. Hori hona da. Aio betzen goazera, bitu hemen almidon gehiago dekogu. Hona etorri behar dira eta bioplastikoak egin jabe ingoz. Barrezkoa dugula.
burdin mehea ateratzen dabiltzate. Bueno, ondo doa da gauza, Ondo doa gauza, eta nik ez dakit nola goazen, zenbat minutu goazen jada. Eta bost, ostia, nola joaten zeidan denbora. Bueno, ba, lagunok, hemendik utziko dugu gorko saioa, bale? Espero gustok zen baduzue, pak esan behar duzuen, eta besterik gabe, zuen ipurdiak sardu, eta urren gorate lagunok,